biharriko dela garrantzitsuna, hemen guzti da. Barandian, 1889ko azken egunean jaio zen Ataunen, Gipuzkoako bihotzean, mundu baserritar eta euskaldun batean murgildurik. Sakonki kristaua zen, baina bere baitan sustrai paganodun mito zein ohiturak mantentzen zituen naturaltasun osoz. Une hartan 19. mendearen bukaeran, ohitura bidezko euskal kultura, aho transmisiokoa eta bere hizkuntza, euskara, aztarnarik utzi gabe desagertzen ari ziren, ez argazki, ez da idatzizko testurik ere. Handik gutxira, inorketzion ilargiari ama deituko eta inorketzuen bertako mitologiako lamia eta gentilen berririk izan du. Es eso, ¿no? Eso se llama un pedazo. Un video. Ahí está. Ahí está.